Egun mugikor eta teknologia berriekin dugun adikzioa gero eta handiagoa da. Gero eta gehiago erabiltzen ditugu tramankulu hauek, eta badirudi, oraindik ez dakizkigula erabiltzen. Bi pertsona ezberdin gara pantaila aurrean dugunean, edo aurrean duguna beste pertsona bat denean. Gure trataerak, jarrerak eta hitz egiteko modua ez dira berdinak izaten. Arraroa dirudien arren, askotan gertukoagoak izaten gara sare sozialen bidez aurpegira baino. Zenbatetan egon gara lagun batekin eta ostean arazoren bat dugulako idatzi. Badirudi errazago egiten zaigula gure sentimenduak urruntasunetik kudeatzea. Azken hilabeteetan gainera, bizitzen ari garen pandemiarekin gero eta gehiago erabili dira modernitate hauek. Ia 3 hilabete eman ditugu etxean, eta denbora guzti horretan mugikorra, telebista, ordenagailua edo bestelako pantailak erabili ditugu lanerako, ikasteko, denbora pasarako, lagunekin erlazionatzeko eta abar. Esan daiteke, 3 hilabete horietan kontaktu gehien izan dugun gauzak izan direla, gure lagunik onenak. Bizitzarekin aurrera jarraitzeko beharrezkoak. Kalera irten garenean baina, joera hau ez da aldatu, eta honek, etxean geratzeko deiarekin batera, individualismora bultzatzen gaitu gero eta gehiago. Kalean ibiltzea arriskutsua den garaian, etxean geratzea seguruagoa alda. Ez aldigu honek gure gizarteratzea baldintzatzen. Teknologia berriekin dugun harremana, kontsumismoarekin oso lotua dagoela esango genuke. Gero eta gehiago behar dugu, eta hori lortzeak egiten gaitu zoriontsu. Esan bezala, ez dago dudarik honek gure harremanetan eragiten duela, eta gero eta zailtasun handiagoak ditugula gizarteratzerako orduan. Honen aurrean, irtenbidea beste harreman eredu batzuk sortzea dela uste dugu. Pantaila batekin hobeto komunikatzen bagara, ziur aski gure emozio eta sentimenduen kudeaketa on bat egiten ez dugulako izango da. Eta beraz, hortan egongo litzateke lanketa. Gaia zuzenean hezkuntzarekin lotua dagoela uste dugu, eta konponbidea ere hezkuntza bera dela esango genuke. Hain komunikatuak egoteak inkomunikaziora eraman gaitu.